Kaixo guztioi, gaur tokatzen zaigun gaia materiaren propietateak dira. Baina zer da materia? Gure inguruan dagoen guztia materia da. Adibidez eguzkia, itsasoa, landareak, harriak, edozein materiak masa du. Hau da, pisatzen du. Materia bat dagoen lekuan ezin daiteke beste materia egon une berean. Definizio hau ikas dezakezu. Masa duen eta espazioa lekua okupatzen duen edozer da materia. Baina, zeintzuk dira materiaren propietateak? Bi daude. Lehenengoa propietate orokorrak eta bigarrena propietate bereziak. Propietate orokorrak gorputz guztien dituzten propietate komunak dira. Hala nola, masa, volumena eta sarezitasuna. Propietate bereziak berriz gorputz batzuk dituzten ezaugarri bereziak dira. Eta 6 subgaietan zatitu ahal ditugu. Lehenengoa gogortasuna edo malgotasuna. Bigarrena egoera fisikoa. Zurruna ala elastikoa izan ahal da. Iragasgaitza edo iragaskorra. Eta arina edo astuna. Propietate magnetikoak edo resistentzia, altukoa edo basukoa izan ahal dira. Gardentasuna, gardena edo opakua. Gero, propietate elektrikoak eroalea edo isolatzailea izan ahal dira. Eta azkenik, disolgarria uretan, bai ala ez. Eta amaitzeko materiaren motak, 2 motatakoak izan ahal dira. Naturala, osagai bakar batez osaturik daude, eta artifiziala berriz osagai bat baino gehiago osaturik. Eta 2 motatakoak izan ahal dira. Homogeneoak edo heterogeneoak. Homogeneoak haien osagai ezin dira bereizi. Adibidez, ura eta gatza nahaztean ezin izango duzu gatza ikusi. Eta heterogeneoak haien osagaiak bereiz daitezke. Adibidez, ura eta olioa nahaztean oso argi ikusiko duzu zein da ura eta zein da olioa. Bueno, gaurkoz hau izan da guztia. Bihar arte!